Elburua da aldarrikatzea, ez? 2015an ja 21. mendean zonifikazioak ez duela inungo zentsurik, ez? Hor ja 1986an sinatutako lege batek ezin digu estopatu ja gaur egun euskaraz ikastea Nafarra osoan berdin da jaiotzea kasedan, Falcesen, Baztanen, Iruñan edo Larragan, ez? Jende guztia dauka nahi badu euskaraz ikasteko eskubidea. Erakustea Falcesen ere, ez? Badagoela jendea eta beren aia dela euskaraz ikastea. Politikariak eta Nafarroko politikariak gehien bat, Nafarroko jendartearen atzetik doaz, ez? Orduan, jendarteak darama, ez? Urte pila bat eskatzen, ez? Euskara ofiziala izan behar dela Nafarro osoan, eta bueno, aurten, ja, behingoz etorri da, ez? Aldaketa txiki bat, zonifikazioarekin bukatu ez duena aldaketa bat, baina behintzat bermatuko duena, bueno, ez du bermatuko, baina behintzat albideratzen du, deredua eskatu halko dela Nafarro osoan. Eskatzea ez du ekartzen jarriko dutela. Orduan argi daukagu ere hezkuntza departamentua ere aldatu behar dela. Zen ikusten dugu bere joera eta bere jarrera dela deredaren kontrakoa, ez? Eta gero ere hori, ez? Hor aldaketa hau eman dela jendarteari esker, jendarteak egindako bultzadari esker. Argi daukagu ere, ez? Herri egin beharko dela deredua jartzeko herrietan bultzada gehiago, ez? En ikusi du aurten ere abartuta eremu mistoan, Lizarraldeko herri txiki batean eremu mistoan, non Iruñan ditugun hizkuntza eskubide berbera dituzte dereduan ikasi altzuten, eskatu zuten 100%, ez? Matrikulazioen 100% eskatuten deredua eta hizkuntza departamentuaren erantzuna izan da ezetz, ez? Orduan ikusten dugu hor printzipioz, bai, egon bastela legez, hor, ez aldaketa segonda, baina hezkuntza departamentuaren erantzun izan da ezetz. Ordan hori, herri egin behar dela bultza eta bultza deredua jartzeko, euskarazko irakaskuntza bermatzeko.